Ba, zoragarria, zoragarria tokia, zoragarria plana, zoragarria hemen dauden ekintzak, eta egia esan ondo pasatzen ari dira txikiak, eta gurasoentzako ere tokia inberezia izan da, ba, bada nola baiteko plus bat, ez? Mantangorri irakurtzen dugu, larun batetan, gure bizitzan azken boladan sartu da, ze ume gintzan hasi arte, ba, nire kasuan kirolak bezala, hola pasatzen ziren horri batzuk ziren, baina bai, txikiak ditugunetik, irakurtzen dugu, larun batetan Aitona Amonen etxea joaten gabe bazkaltzea, eta hori izaten da plana, besteak beste Mantangorri irakurtzea. Elkarrekin eta denok batera irakurtzen dugu, irakurri, marrazkiak ikusi, zorion agurrak hori izaten da ezagun emata agertzen ote den, edo norberari tokatzen zaionean, ba, egun berezia. Eta Mantangorri dituen balioak, ba, bueno, azkenean argi daukagu euskarazko produktu onak eta txukunak behar ditugula, eta Mantangorri horietako bat dala iruditzen zaigu, eta gero etorkizunean euskarazko edabideek ere kontsumitzaileak behar badituzte bat txikitatik eztea, eta hortan ohitzea izaten da, izango da egokiena, eta pixkat ate hori zabaltzeko modua ere bada Mantangorri. Mantangorri? Bai. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna Mantangorritik? Denbora pasak eta azmakizuna. Normalian amakin irakurtzen. Eta zer iruditu zaizu ba Mantangorri korrelako festa bat antolatzea? Zer, iruditu zaiz flipantia. Zer da gehien gustatzen zaizuna? Magoa. Bueno, berria laguna gea eta tarteka beti ez, baino tarteka egunkari erostean berri erosten degunean eta ba Mantangorri ikusten dugu. Irakurtzen da ez daki, baina bueno, marrazkiak eta horrela ba bueno, ba askotan geuk asmatzituko baita ere Mantangorriko marrazkiak ikusi ipuintxo batzu kontatzeizkiogu eta bueno, bera gehia esan pozik egoten da horrela marrazkiak eta ikusten eta horrela bai. Ba diferentzia bilatzekoak eta horrelakoak irakurtzekoak ez dienak gustora egite ditu. Jo, ba, egia esan oso idea polita, tokia ere oso ederra, aurrenengo aldi hemen txigida lekun, eta gomiak indiagoteko, ba, zoragarria, ez da. Bai toki bea, bai aretoak ipuin kontaketak eta horrela, eta oso nik uste egitasmo polita, Mantangorri ikustara ez dekore, ba, bueno, idea ona izan dela, eta, bueno, eta arrakasta ere, eta, bueno, egia esan, ba, goiz oso ederra doa, bai. Batxuta. Zer da gehien gustatu zaizuena Mantangorritik? Komikia. Zer iruditu zaizue Mantangorritu festa? Ondo. Zer da gehien gustatu zaizuena? Espazio taierra. Eta zuri, eta ti? Bebai.